Kaixo, egun on lankideak. Bideo hontan azalduko dizuet nola sor ditzakegun gure ikasleen edo familien kontaktuak denak batera Drivek eskaintzen digun kalkulu horriak erabiliz. Hau oso erabilgarria da, adibidez tutoreak edukatik deskargatzen badu familien informazio guztia eta gero informazio hori Excel moduko kalkulu horri batean sartzen badu, espezialista guztiei partekatzeko eta horrela denek zuzenean sor ditzakete ikasleen kontaktu guztiak. Banan sortzen ibili beharrean. Hortarako interneten sartuko gara eta Drivera joko dugu. Hemen ikusten duzuen bezala nik sortu dut familien kontaktuak izeneko dokumentua, baina zuek sortu dezakezu hemen kalkulu horri bat eginez. Orduan berria eta Google kalkulu horria sakatu. Hemen nik sortu dut asmatutako telefono batzuekin, asmatutako korreo elektronikoekin eta bar. Hemen kontutan izan zehatz-mehatz horrela idatzita egon behar dela. Orduan, guk egingo duguna izango da hau sortu, izenekin, ondoren izenak, telefonoa, eta hemen gehitzen alditugu beste alderdi batzuk, adibidez, ikasleen urtebetetzeak edo helbidea, eta informazio guzti honekin ondoren deskargatuko dugu eta sortuko ditugu kontaktuak. Kontutan izan, goiko alde hau zehatz-mehatz horrela idatzita egon behar dela. Ez du inporta negritan edo ez egotea, baina oso garrantzitsua da horrela idaztea, hauek dira esan dezakegu gero gure Googleeko kontaktuen aplikazioak identifikatuko dituen hitzak, hau adibidez e-mail edo helbide elektroniko gisa identifikatzeko. Orduan, behin dokumentua prest dugula gure informazio guztiarekin, fitxategia eta deskargatu sakatuko dugu. Eta hemen aukeratuko dugu komaz berezitako balioak, CSV. Hau izango delako gero eskatuko diguna kontaktuen atalak. Hemen deskargatzen ari da, eta bitartean ni Googleeko kontaktuetara joango naiz. Hemen ikusten duzuen bezala ez dut bakar bat ere, eta sortu kontaktu bat, hemen klik egingo dut. Eta hemen badago aukera sortu kontaktu bat baino gehiago. Hor, sakatuko dugu, eta etiketa bat jarriko diogu. Esate baterako familiak LHC. Orduan, hemen agertuko zaila etiketa hori, beraz, nik gero korreoan idazten badut familiak LHC, zuzenean guraso guztien emaila agertuko zait. Orduan, hemen banan gehitzen ibili beharrean, ikusten duzue CSV, lehen deskargatu dugun formatua, importatu daitekela fitxategi batetik, orduan, importatu kontaktuak. Eta hemen hautatu fitxategia, edo zuzenean arrasatu dezake. Orduan, aukeratuko dugu, hemen deskargetan prest daukat. Eta importatu. Orain, sortuko zaizkit, kontaktu berri guztiak. Orduan, hemen ikusten duzue, badauzkadala, beraien izenak, beraien e-mailak eta telefonoak. Eta agertuko zait, orain gaurko datarekin, gaur importatu ditu dela, eta baita ere, familiak LHC etiketa. Orduan, ikusi duzu oso erraza dela, eta orainik adibidez dokumentu hau partekatzen badut, nire gelan sartzen diren gainerako irakasleekin, beraiek prozesu berdina errepikatu, eta sortu ahal izango dituzte familiekin ordez adibidez ikasle guztien kontaktuak. Horrela eskura azkar edukitzeko. Eta, hau izan da dena. Espero dut erabilgarria izatea, eta besterik gabe, agur.